Egunotan, hirugarren bideari buruz, konstituzioaren erreformari buruz, eta estatu federalari buruz, eta baita Europa federalari buruz ere asko hitz egin da, eta asko entzun dugu. Ez dugu ezer sinesten, egia esan. Hemen bi aukera daude, alde batetik PPek eta PSOEk bultzatzen eta defenditzen dutena, hau da, Espainiar proiektua inposatzea, eta erabakitzeko eskubidea, herriek duten erabakitzeko eskubidea ukatzea. Eta bestaldetik, erabakitzeko eskubide demokratikoaren aitortza eta errespetua defendatzen dutenena, alegia, gurea. Guretzako ez dago beste irtenbiderik edo hirugarren biderik. Erabakitzeko eskubidearen aitorpena eta Euskal Estatua eraikitzea Europan.